Argia sariak banatu berri dituzte Lasarte Orian. Sei izan dira aurten banatu dituztenak. Internetekoa Librezale Elkarteari, telebistakoa Erlo Telebistako Gure Saltxan saioari, publizitatekoa Usurbilgo Udalak egin duen kanpaina bati atezate zaborra biltzeko, prentsa idatzikoa Zaldieroa Patxi Uarte berriako komiki gehiari, irratikoa Joseba Barandiaran ekonomilariari, eta merezimenduzko saria Mikel Atxagak eraman du. 80. urte urrena du Argiak, eta oso present izan da hori sari banaketan. Eguerdi partean hasi da jendea biltzen Txitxardin Beltza jatetxean. Beste behin ere, kultura, politika eta gizarteko pertsona eta elkarteen bilgune bihurtu da. Guztira, 150 lagun bildu dira bazkari goxoaz gozatzera. Bide batez, elkarrekin hitz egiteko parada izan dute aspaldiko lagunek edo gaur ezagutu berri direnek. Bazkalostean, Argiaren 80. urteurrena gogoratu dute bideo emanaldi batez. Pixkana, ondoratzeko zorian zegoen zeruko Argia. Horren ondoren, hasi da Argia sarien 20. edizioaren banaketa ekitaldia. Mariano Ferrer kazetari eredugarriari. Xabier Letona Argiako zuzendariak, bizi dugun mundu mailako krisiaren aurrean euskal prentsak izan behar lukeen jarreraz hitz egin du. Txikia eta erreferentziala izatea dira bere ustez egungoako nagusiak. Bestalde, Txipitxapa telebista ere izan du gogoan Letonak. Nafarroako gobernuaren diru laguntza politikaren bultzada erabakigarria izan da. Zorionez, badute zertan jardun. Animo eta besarkada bat Txipitxapako guztientzat ere. Besterik gabe, internet arloko sariarekin hasi da banaketa. Aurten, Librezale Elkartea izan da sariduna. 2009 interneteko Argia saria Librezale lantaldearen zart da. Euskaraz zenbat jendek erabili duen programa hau. Prentsa idatzian, Patxi Uarte, Zaldieroa, marrazkilariak, gogotsu hartu du bere saria. Eta esaten un marze dios, aldatu diate bai, esan behar dut berriare oso goetan. Margotu egunak Usurbilgo atezateko zabor bilketa kanpainari egokitu zaio publizitate arloko saria. Xabier Mikel Errekondo alkateak jaso du saria talde guztiaren izenean. Kalean geroz eta hizkuntza gehiago entzuten. Telebistari dagokionez, Erlo Telebista saritu du Gure Saltxan saioagatik. Pozik agertu da Iban Bengoetxea aurkezlea. Udeno, hemen gauden deno, ba, nahiz da txikiak izan, da euskera saritu hausartu behar bialagu ere esaten da altu eta oso ez da, ba, yes we can, radio. Ekonomia arloan Euskadi Irratian egiten dituen saioengatik Joseba Barandiaran saritu du Argiak. Euskadi asko sariagatik. Aurreko urtetako sarituak ikusita zama pixkate bada egia esateko. Nik uste dut nahiko, bueno, ibilbide laburra indetela beste batzun aldean da harritu egin hau sariak, baina oso ongi etorri da noski. Argiak errekonozimenduko saria eman izan ohi du batzuetan. Aurten Mikel Atxaga Argiako kide historikoa omendu du. Elisabete Garmendiak hitz egin du bere izenean. Ez dakit merezitu da, baina sekulako poza eman dizu. Kazetari veteranoak unkiturik hartu du saria Garmendiaren eskutik. Modu horretan, kafea, musika eta giro onarekin, urrengo urtera arte agur esan diogu Argia sariei.